Hipopotamoaren bizkarrean bizi zen, hain zen tipia eta isila, non hipopotamoari ez zitzaion ardura txori moko txiki bat eramatea bizkar gainean. Hain egiten zitzaion erosoa hipopotamoaren gainean mugitzea, non lurralde egin zuen haren larrua. Larruazal tinko eta lodiaren gainean edonora bidaiatu ahal zuen. Hipopotamoaren bizkarrean bizitzeko behar zuen ia guztia zeukan. Txoriak ordainetan hipopotamoa garbitzen, orrazten, apaintzen zuen zaurietan hasten zitzaizkion somorro eta bizkarroilaz janez. Hipopotamoa izugarria zen, itzelezko errespetua zioten oihaneko animaliek. Etsaiei eta bere familiakoei orru egiten zien, ozen eta indartsu. Orrua zuen hizkuntza, orrua defentsa. Eta Mokotxikik hipopotamoak bezala orru egiten ikasi zuen. Orruz entzuten zion jirafari, orruz zebrari, orruz idi, orruz orein eta orruz oiheneko beste animaliei. Orru eta orru, orru eta orru. Egun batean, hipopotamoz beteriko leku bat aurkitu zuten. Ur ertzera gerturatu eta orruz agurtu zituzten. Ah, esan zien hipopotamoak. Ah! Zuzendu zitzaion Mokotxiki. Txoria orruka entzutean, barre algaraka hasi ziren animalia handikoteak. Ah! Esan zion tipiak oso haserre bere hipopotamoari, goazen hemendik! Egunak pasa ziren hipopotamoa eta txori txiki haserretuta. Mokomakur geratu zen tipia, mokotriste, mokoker, mokoilun. Ilunabar batean, txori talde bat hipopotamoaren bizkarrean luze zabalean kokatu zen. Mokotxiki ez zegoen bisitetara ohituta, baina pozik hartu zituen. Aa! Eman zien ongi etorria. Orru hura entzutean, txoriek izuturik hegan alde egin zuten arrapaladan, moko zabalik utzi zuten tipia, moko mutu, moko kamutz berriz ere. Hurrengo egunak hipopotamoaren pausoaren abiadan pasatu ziren. Handik denbora batera, txorrotxioa bakan bat aditzea iruditu zitzaion urrunera. Txio, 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 ze doinu ederra pentsatu zuen. Ahots hori hobeto aditu ahal baneza. Hipopotamoari begiratu zion, bere lumei begiratu zien eta bat-batean zeukanik ere ez zekien indarrarekin astindu zituen hegoak. Hegaka joan zen txioka entzuten zuen txoriaren atzetik. Zeharkatu zituen ibaiak, basoak, desertuak eta itsasoak, ahots haren bila, eta bidean aditu zituen igelen korroka, zugeen txistua eta erleen burrunba. Zenbat hizkuntza eta ahots ezberdin eta eder! Pitinka-pitinka urrun aditzen zuen doinu eder hura gero eta ozenago entzuten hasi zen. Txio, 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 aditu zuen, gero eta gertuago eta indartsuago, txio, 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 txio. Orduan ohartu zen, ohartu ere bere moko txikia zen kantari ari zena, txori arbasoen hizkuntza. Hara, nire baitan zegoen eta, txio, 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 txio.